Odeiek bezalase, izarrek ere irudiak sortzen dituzte haien artean. Konstelazioak deitzen diegu. Pixka bat gehiago ilundutakoan ikusiko ditugu? Bai, zerua pertsonaia eta animaliaz beteta dago. Ipuin irekia bezalakoa da. Istorioz josita dago. Horixe, Orion erraldoia dago, Pegaso, zaldi hegalduna Egan, Andromeda bere gurasoekin, Kasiopea eta Zefeo. Eta zerua lainotzen denean, guztiak odeien atzean ezkutatzen dira, eta euria hasten da, eta zaparra da, eta... Orduan euritakoa zabaltzen dugu porrotx. Orduan, euritakoa zeru bihurtzeko, bertan konstelazioak marraztuko ditugu. Hori, marraztu. Nik badut guardazol bat, zeharo desobedientia dana. Banoa bila. Ekarri margolak pila.